bigarren etapa eta lortu duzu bigarren postu hori mantentzea, dena bihar jokatuko da. Gaur taldea ondo aritu da, lehiakor aritu da, baina espero genuen Lizarreta erasokarragoa izatea eta ez da horrela izan. Bai, bueno, gaur lasterketa oso luzea izan da, eta bueno, lasterketa horretan batzuetan lehenengo partea posizioa ukitzea, beste taldekidei iesaldietan sartzea, eta bueno, gero azkenengo partean parte hartzea edo erasoa jotzea. Azkenean azkenengo egoeran pikaza sartu da iesaldietan, igoera eta lehenago. Eta bueno, 40 segundu hartu dute iesaldi horri. Eta bueno, lehenengo erritmoa zen oso gogorra, baina azkenean pizkanaka erritmoa gogorra izan da. Eta bueno, azkenengo partean erasoa jo dute liderra edo fineseko talde txirrendulari bat. Eta pentsatu nuen iesaldia hartuko nuela, baina azkenean ez da hartu. Eta bueno, lehenengo postua pelotoiaren, baina 3. postua lasterketan. Bihar dena erabakiko da, bihar bai gogorra dela, eta galdera da, Maximek zenbateraino aguantatuko duen. Bai, bueno, bihar ikusiko dugu, zein da bere forma, eta bueno, eta bere forma beste txirrindulari batek, eta bueno, motivazioa handirik, lasterketa oso gora izango da, eta ikusiko dugu. Sortean bihar. Eskerrik asko.